Bueno, ordun, bueno, lehenengo esan behar dugula, ez balin bada oso politikoki zuzena, Lonceren oso alde ez gaude, ez? Baina... Lonceren Heziberrik ekarri digun, ba, bueno, arazo guztiena artean ekarri digu ekonomia laugarren DBH-era. Eta gu bai pentsatzen dugula ikaslea protagonista eta ikaslearentzako ikaste irakaste prozesu bat diseinatu behar dugula. Eta ekonomia bizitzarako ikaste prozesu bat da nahi edo ez nahi. Orain arte zegoena. Eta, bueno, pues, ba, testu inguru horretan aprobetxatu nahi izan dugu ez gure proiektua dalako, baizik eta aukera bat topatu genuelako Gipuzkoako ogasunak nahi zuela nolabait lan bat egin ekonomia eta zergen alde. Eta beraien helburua zen zergen garrantzia transmititu populazio gazteari eta iruzurra nolabait saiestu. Hain sakona den gaia guk hezkuntza prozesura eraman nahi genuen. Eta eraman nahi genuen beste modu batera. Osea, hori izan behar du azkenean segurazki ondorioa, baina azkenean gu ezi egin nahi ditugu ikasleak herritar bezala. Eta orduan, bueno, lehenengo egin genuena izan zen proiektua diseinatu, ez bakarrik zeren ogasunak hirugarren urtea dal, lehenengo bi urtetan laguntza eskaini zigun enpresa, ekipo baten eskutik joateko, eta hirugarren urtean ere beste enpresa bat. Noraino iritsi garan edo hori eztabaidatu daiteke, baina ideia oso politia da, eta ikusiko duzue. Lehenengo, bueno, zer egin dugu guk Lizardin. Ongizate eredua nahi dugu ikaslek ulertzea. Eta horretarako ekonomia ikasgaia, laugarren DBH, eta balio etikoak uztartu ditugu. Horretaz gain batxilorgoan ere landu dezakegu ekonomian, baina hor zentratuko naiz. Uztartzen dugu ekonomiaren ikuspuntua eta balio etikoak nolabait, zeren biak nahi ditugu batu ikuspuntu ezberdinetik. Ez dugu egiten visual thinking, baina bai egiten dugula proiektua prestatu eta proiektuaren inguruan ikaslea jarri lanean protagonista bezala. Zeren Mari Carmenek esango luke, zer da ekonomia? Zer da zerga, zer da iruzurra, zer egin behar du hiritarrak eta bukatuko litzateke ikasgaia. Claro. Baina ez da gure helburua. Gure helburua da bigarren puntua. Ikaslearen errealitatetik abiatu eta hor jartzen duena. Abiatu, hausnartu, ikertu. Personen arteko iritzi ezberdinak entzun, partekatu, hortik ikasi eta ondorioak atea. Eta garrantzitsuena dena, etorkizuna diseinatu egin behar da. Diseinatzeko ze ekonomia nahi dugun ongizate eredua ulertu ondoren zer den, zure errealitatetik abiatuz, ulertuko duzu zergati dagoen Lizardi eskola publikoa Zarautzen, zergati dago anbulategia, zergatik dauden umen parkeak, zergati dago eguneko zentrua adineko personentzat. Eta diseinatze horretan, ulertu balin baduzu, jakingo duzu zer nahi duzun zure herriaren zat. Ulertuko duzu zer den aurrekontu bat, zer diren diru sarrerak, zer diren gastuak, ze gastuk nahi ditugun, ze gastuk ez ditugun nahi. Eta kapazak izango gea baloratzeko zer den politikoki ezkerreko talde bat, zer den eskuineko talde bat. Nola islatzen dan hori aurrekontutan? Ze partidak, zenbat diru dagoen benetan, ongizate eredua bultzatzeko, edo gastu arrunta bultzatzeko, edo eraikuntza bultzatzeko, eta bar. Eta hori nahi dugu, hemen aipatu da beste proiektu oso ezberdinekin, espiritu kritikoa eta sormena nahi dugula bultzatu ikasleengan. Eta hori da saiatzen ari garena, beti ere, laguntzarekin. Ez da gure asmakizuna, bai nola eramaten dugun eta hor dago ideia. Urtetik urtera modu ezberdinara ari gara garatzen, zeren besteak beste
bueno, eskuntza sailaren erabakiak Maritarmen lortzen du irakasle aldatzea izugarri eta proiektua behin eta berriro berritu behar izatea. Hori da egiten duguna.